herri honek, urte asko dala, eraiki zuen benetako zubia. Da zubi batek, oinarrian, dauzka bi pilare edo bi estribo, eta tableroa dauka. Da herri honek, eraiki zuen zubi hori. Da lehenengo zutabea, lehenengo estriboa edo pilarea, zan giza eskubide guztien errespetoa. Giza eskubide guztiei errespetoa. Eta indarkeriari aurre egitea. Da bigarrengo pilarea edo estriboa zen eta da elkarrizketa politikoa. Elkarrizketa politikoa zertarako bestea beste gurea den erabakitzeko eskubide hori gauzatu ahal izateko. Zubi hori aspaldidanik egina dago. Ezker Abertzaleak guain erabaki duena, ez da zubi berri bat egitea, da zubi hori zeharkatzea. Zeharkatzea. Eta batek egiten du galdera, eta zergaitiko 35 urte zubi hori zeharkatzeko. Eta gaina ez dute zeharkatu. Jarri dira zubi erdin, kanpainarako argazkiatatzeko. Barandila aurren jarri eta argazkiatea. Eta bestela begiratu. Baina herri honek zubi hori aspaldi eraiki zuen.